zera, Jaski, uda ateioka dugu. Bai. Udako oporraldia ere bai, planak ere bai, ondorioz. Bai. Ze? Ze? Itxatu duzu edo? Guzki apur bat hartu. Baina nora joan behar duzun edo? Nora azkorik ez daukagu? Udan ez dut itxen olan. Ni udan? Planen bat badako, bai. Baina horrela kanpora... Ni aurten udan noa Ibarrera. Zagutu, ez kontua da, Mexikon, bai, Durangorekin gertatzen moduan, badagoela Eibar batan. Bai? Eta ditu, bueno, urjauziak, landare tropikal zoragarriak, tenpluak. Nenufarrak. Da, hemengo bezala, baina dauzka, urjauziak, landare tropikalak, eta tenpluak. Atotzela aurre lehiakideak, izena berbera. Izena berbera, ikasa Ibar, Igarri Manora. Nola dago harreman hori? Ondo. Bai. Mexikokoarekin hobeto orain. Vale. Pixkanaka. Baina Nerea, nora joango gara? Ama bizaio eta 5.000 ere irabazita. Zera? Eibarrea ez. Ez. Mexikokora ere ez? Bueno, Mexikokora egia. Kontuz. Baina ze asmo, diot? Asmo berriren, behar dugu, ja. Ja, ez dakit. Deireia gabe gelitu geha. Pirineotara joan, 5.000 irabazi dituzue. Niluzeko Olimpoan jarraitzen duzue. Ez higu gorputzak beste ez eskatu? Niasen ez gozak pentsatzen, baina gauza txikiak Bai, oparitxu ez zeure bururi. Bizikleta? Oparitxu ez zeure bururi bizikleta lapurtu zeat, orduan bizikleta bat. Pentsatut, hola, erosikoz nuke zerbait bibolin bat. Bai? Bai. Bibolin bat? Bai. Bigarren eskukoa, Ja. Beñatek? Bueno, mobilan pantalla puskatu zait, orduan ziaro txikitu baino leheno igual. Ondo legoke, zara erresistentziako kide, zazu ere, za? Bai, baina enuke beharko, ze nire mobilek... Diot, beste helbururik? Kaltzetinek, kuleruek... Zeo zerrolan beti zen. Hortzara gaude gabonak. Claro. Hortzara gaude gabonak, noski. Gero gabonetako ez eskatzen, ez dakit. Bai onak. Egia, Gabonatan betikoen. Aldea dago eta aldea ondia gainera, Milu zen, betezteko ze geratzen zaigu? Zakua. Hombre, karo. Zakua. Behin gertu egon da, nahi izaten da, Eta aurrekoan... Hitz egiten egon gara, behin ikustuzun imposible dana, ia sartzen da bestelako ar bat, gorputzien. Eta, polita, aldatzen zaizu begira da. Hombre. Zordura arte da, amaikakoa zuzen osatuta. Aktibatzen da, zaku gozea hor. Tia gaur ere, aktibatzen den. Bai. Animo hori sorte hon. Zergasko. Aurrekoen itxasota Imar ikusle moduen, ikusten, ia banatzen den, baina ez zen banatu. Orduen, jokoan jarraitzen dugu diritsuarekin. Zemuz, itxaso bider neguna hobeto. Orain haueki, bai. Aimar, lasaiago. Bai, lasaiago. Bai, urduritasunak enduta, gogoratuko dugu lagunak. Bai, hori da, txikitatik. Txikitatik? Bai. Txikitatik lagunak zer da, Aimar, noiztik? Ba, eskolan berdinera joan gara. Eta momentua gogoan duzue? Bueno, institutuan egin ginen lagun. Bai, osea, txikitan ikastolan, baino gaten giren klase desberdinetara. Ados. Hori da. Eta gero klasek elkartutakoan eta... Hori da. Eta orain kuadrilan eta ibiltza zari edo lagune? Bai, kuadrilan bai. Ondo. Bueno, gogoratuko dugu ikasten, lehen hezkuntza itxaso, zuzenbide Aimarrek. Bestelako lanetan be bai, jalantzuetan hasita eta gauzak egiten. Ondo. Eta batez, bueno, itxaso, kurtsue urrengue jakanpora joteko intentzioz eta dirutsue biltzen ma, nobeto. Hori da, bai. Begiz jotaia, norantzkorik edo planik? Pues bidaiatzia. Bai? Ikasi ez dago planen artean, eta? Erasmusen ez. Hortarako hemen ari gara ikasten, eta? Aimar, dirutsu egaz egingo zenuke? Ba, nik uste dut bidaiatzea ere. Errumaniara, bisitan? Hori da, bai. Hango bilduzen parte hartzeko. Begira, badago? Ez dago. Ez dago? Egon beharko. Alakorik ez behintzat. Egongo da zeo zer. Esportatuko dugu, Bai, egongo da zeo zer. Eta guk ere laguntza beharko bazen dute, horrela, errumaniara joateako inongo arazorik ez, Zale, gutxarra. Ez. Berne? Itxas Aimar, ongietarri zorte hon, gozatu asko gaur. Iartetan nora Gabon. Gabon. Zer moduz? Ondo, nerviosa pixkat. Bai, Baina ondo. Bai. Baina urduri ere, bai. Baina ondo, noski. Noti batoz? Ni ondarribitik. Eta ni Zarauztik. Gipuzkoako kostaldea power. Non elkartu gara? Parrandan, Bilbon. Arpegi bihurriak. Parrandan non izan zen? Antzokin. Bilboko kafe antzokian. Ados, bueno, orduan, pixka kurrikulumera ere eginda. Ze ikasten ari gara, Iart? Nik azteritza eta ikusentzunezko komunikazioa. Legioan. EH-hun. Ametsak egi bilakatzen diren lekuan. Zer? Hasi barri, Iart. Bai, lehenengo urtean. Lehenengo mailan, bikain. Nora zu? Erizentza Iruñan. Iruñan ikasten ari zara? Eta ze egiten du Iruñan erizentza ikasten ari den norbaitek? Bilboko kafean zokian? Ostegun batean? Bai, ostegun batean.
Tarteka horrelako lizentziak ere hartzen dira. Bueno, Euskal Herria ezagutu, bidaiatu. Hori ere ikasketa prozesuaren parte da. Bilboko gazteantzokien igual, erizaintza praktikak egiteko. Lekuna da. Egoera ere suerta liteke. Zoragarri. Lehenengo urtea, Iart, zure ametxetako ofizioa, ez omen dago hemendik oso urrun? Ni Euskadi Irratian. Euskadi Irratian egin nuken lan. Ze saiotan edo ze entzuten duzu? Edo ze saiotan? Bai, Faktoria igual, baina... Begira, ondo. Orduan Maider segurola... Iñaki Guridi, erne, bada ezpada. Maider retinak irakasteko prest seguru. Oso jatorrati ez bat eta bestia. Nora, zu berriz? Ze, ametxetako lana? Bai. Bueno, erizaina. Bai, ez da. Osakidetzan albada. Ondo, puntuak eta zerrendetan sartu eta beste ari gara pizkanaka. Bueno, puntuak, momentuz irabazi ditzagun 1000 zen. Hori da. Eta horrekin diru pixka bat lortuta, Iart, ze asmo? Bidaiaren bat edo, bueno, aurrezture bai, Bidaiatu aurreztu, elkarrekin bidaia? Bueno, nora ingo denuke? Bueno, nora joan nahi duzuen, nora, barkatu berriz ere... Orain jabetu nahi. Nora bidaia? Nik Laponiara. Nik Dolomiteta. Orduan ez zoaz elkarrekin. Abiatuko gara elkarrekin, baina gero dagoitza punta. Kombinatu dira, Bueno, saioa orain elkarrekin. Ados? Bai. Apabikote animo, zorte hon. Urrutira bidaia dezagun eta metxegin. 1000 zen ostekoan gaur ramasei, 1050 euro. Eta Mexikon beste eibar bat dagoen moduan, Filipinetan, beste bilabona bat ere badago, opa bilabona, zuek Gipuzkoa bat izabete. Leku ederra hura ere. Iart nora balanien hasiko gara torretarako zeuek aukeratu zeuentzat, ze proba nahi zian? Guk fotokumeak. Fotokumeak zeuentzat. Beñat eta Nereari? Triboren berbak. Triboren berbak. Ikusi proban, itxaso baina. Ondo. Beñat, Nerea, lagun artien, badako zui alkarri deitzeko berbatxuren bat? Egia esan, Ez. Nerea, Zutzi, kuki, Beñat. zutzi, musi, ez? Ez. Kuku, gatu, Ed Sheeran. Zutzi, tezetagaz nik esaten zutzuri. Zutzi, neure, lastantzu. Ez que neure ez zarata. Entzun, Beñat Nerea, lagun arteko izkeraren sinonimoak. Taulan, Beñat hasita denpora. Aserre. Txinpartak dariola. Erotuta egon. Txilibrizkatu. Aserre. Txinpartak dariola. Erotuta egon. Zartada euki. Zaplastekoa. Matraiekoa. Beldurtu. Atzera bota. Potroak zimurtu. Ilea arralatua duena. Kaskamota. Traketxa, ez gauza. Moldakatxa. Zeo zerredan edo jan. Kopaua egin. Moskortu. Txilibrizkatu. Zu Nerea, lehen hezkuntzako gradua, administrazioa, filologiarik eta? Ez. Hizkuntzetako ez naiz oso... Eskerrak? Jaioa. Jazera guztaldiak triboren berbetan, bikain, egun puntu, bikote, ondo. Bai. Eta ez da lehenengo aldia. Ez da? Ez da lehenengo aldia. Oso finari dira. Zuek ere, bai, seguru. Bai, ez da? Espero baiet. Txaso Aimar, folklore apur bat, musika tresnak. Alboka, txuntxuna, dambolina, txalaparta, txistua, dultzaina, trikitia eta panderoa. Aire, denbora itxaso, trikitia, 7. alboka, Bat. panderoa, 8. txistua, Bort. dambolina, 2. dultzaina, Aimar. 2. Txalaparta, 4. txuntxuna, 3. trikitia, 7. alboka, Bat. panderoa, 8. txistua, 6. dambolina, itxaso, 2. dultzaina, 3. txalaparta, 4. txuntxuna, 2. trikitia, 7. alboka, Bat. panderoa, 8. txistua, Ondo? zero. Bideratzen kontuek. 5, oso ondo. Iart eta Nora
hau sartu dira bertsuarekin. Bertsu osatzeko prest. Bai. Hausartuko zeinak aurkezten miluze? Bai. Bai? Oso ondo. Oraindik ez. Oraindik ez, baina bai. Egun ematen bai. Orain? Orain ez. Orain zuek. Galdetuko dizut ez da saioan zehar. Bale. Iarte etorri dalako bestaldien, gu alde honetan gauz, eta txirritatxo kontuz. Zer? Ia guri buruz zer dinot. Iart, nora, zuen hitzak oinak hauek, Antxon Tailaski guztiz, Gustura. hor aurkezle, Aldean. ikusiko nituzke, Gustura. lehiakideen, Artean. imintzi oso katira, Eta. eroglifiko, Artean. boto egingo lukete, Ziur. bertso hause, Osatzean. Bueno, polita azuk ere foto egin duzu, Txirritatxo hori nahi du, Gu bestaldean ikusi eta... Bueno... Ia? Hoxe maita. Iruak atxiki. Berroigar puntu. Ondo dago. Bai. Bai, ez zamatik imintziok eroglifiko bertso... Aurkeztu ditugu dagoeneko. Eta danak ikusi duz? Egia da. Guanak izango gehiateke lehiatzen. Jakingo, asmatuko nuke. Ia. Imintziotan, emate jazu orain txezaterako beinatetan ere, inbidian iri. Lagundu nahi baduzu, Bai. Baina zaioaren politikak eta... Hartu lekua, mesedez, itxasota Aimar, bestaldean. Inbi bat? Bo, egingo nuke. Bai. Denbora. Erlojua. Atzera joan. Bost, lau, iru. Erlojua. Baina zer egiten bainat horrekin? Sua. Ez. Denbora aldatu. Denbora. Itxoin. Itxaron, 5 segundu. 5 segundu itxaron. Erlojua. Zer da? Zehazki? Bigarna? Kronometroa. Txikia, subea. Arratia. Ez? Saua. Ondori zineten, Aimar? Txikia. Sugaldia. Bai. Zehazka. Jaio berria. Ama jaio berriarekin. Ama. Aita. Eta zertan? Jaio berria kilimak egiten. Kilimak egiten? Vale. Eta lehenengoa? Jaio berriari kilimak egiten. Itxas esan duzu, lehen? Bai, kronometroa. Bai. Osando! Vale. Hartu lekuen. Ondo. Bai. Gebe txikitxube! Bai, duzu? Zer? Bai, eta asko. Ados. Uf! Ados. Bai. Hau espazio segurua, lasai. Bai. Ederto danak 60 puntu! Zuk! Pero, Gastatxe gine. Bueno. Gastatxe gine. Testu ingurua egoera. Bueno, testu ingurua erabila. Vale. Luze jarduen ez da gero honi buruz. Itxasai bar hartu lekua, mesedez. Iartetan ora bestaldean. Ikote, bota, Animo. Debora. Liburua. Irakurri. Liburutegia. Liburutegia. Zer egiten? Liburutegian ikasi. Oso ondo. Mobila. Aplikazioa. Tableta. Ordenagailua. Ez. Pantalla. Aurkezlea. Emotikonoa. Ez. Mimoa. Zertan ari da? Esan duzu, goia, dos. Zuen, bergatu. Bai? Korrika, lasterketa. Ze lasterketa? Zaldi lasterketa. Ez. Txirrindularitza. Esi lasterketa. Bueno. Atletismoa. Oso ondo. Bai. Ondo. Zorgarri. Bikain batzuk egiten beste ikasmatzen, danak 60 puntu! Orkezpen txiki bat Iart, orain, gure txana da. Orain gu imintzioka. Ze ondo, oso ondo. Iartetan hor hartu lekua, bainaetan ere bestaldean. Horrela zigarra dago, Bai. Bai, ez da. Orain isilik hori, bai. Demora. Enbor bat, zuaitz azpian netzan da. Kulumpioa, Kulumpio bat, amaka. Zuaitza dargu. Asobrilla. Zuaitza dargu. Zuaitzaren itzalpean. Ez? Ze zuaitza legia. Zer da? Palmera, palmoa. Palmondo baten azpian. Ui, Estropezu, txorkatia bihurritu. Bai. Hegazkina, helikopteroa, egan egin. Hegazkineko azapata, zerbitzaria. Ez. Non gaude? Hegazkineko bileteak erosten. Bale, identifikatzen nahi da, Hoi da, aireportuan aire identifikatzen. Kontrola, segurtasun kontrola. Bai, beren Eta dena orduan da, begiratzen. polizia eta, bidaiaria.
Zer erakusten? Pasaportea. Pasuten, ja, Bai, zeuzera ganera? Hori, egia, zer ez hemen baimen ezke, favorez. Zeuzera imintziakoko nagusia. Gainera, gure nagusiak, esan zigun, imintziakoko nagusia antxon da. Nire esku. Ni Ba, orai izintzeko. punturik ez eman. Venga, bai. Danak, irurogina, upa! Hauze da, errealitate gordina. Zarteka, ikustarazte jazu errela, botere pixka gauka dela, eta gero. Gu bufoi batzuk gara. Bai, noski. Ondo, eroglifikoak. Beñat eta nerea. Bai? Bai. Sumatzeko prest? Bueno, prest. Prest. Lehenengoa, adidanok denpora. Gizon ospetsua izan zen. Napoleon. Bai, oso ondo. Napoleon. Zorioaren ipurkunikoa, Beatles taldeko Paul McCartney, bueno, bakarlari moduan Paul McCartney ezaguna da. Napoleon. Napoleon, oso ondo. Iti hor eskua, ez da? Eskua txarra usan beste gauze bat? Baita ere. Bueno, txarra ho. Oso txikia. Ano? Txarra ez ona, da horrela. Historiako liburuetan dakar. Historia parte laburra hori. Hori da arrazoia beste guztiarena. Bigarren eroglifikoa denpora. Ez dakit zein izango den. Bide zuzena. Bikain. Bidet. Tekenduta bide. Eta zein behar dugu zuzena dagoena. Bide zuzena, oso ondo. Egin duzu bi segundotan erea, saiatu askatzen eta jabetu bai zuzena. Ondo erantzun dut. Nire ez dit ez tabiatzeko demorik eman. Bikain! 1 puntu! Ondo! Ez da bai da. Bidea bai edo ez. Claro. Zure obran, zure etxien. Ez, aipatu zidaten, ez? Eta lekua hau bat, Bideta bai edo ez. Eta esan dut azkenean ez. Bale? Itxas Aimar. Zuek? Prest. Prest. Bidea diot eta hori. Bidea. Egunaren arabera, ez da? Hori. Oso ondo. Ondo, lehenengo eroglifikoa, zuek, denpora. Neska horrek ez du neba arrebarik. Megaz irakurtzen. Ba. Bai? Bakarra. Segi? Ume bakarrak. Segi? Ume bakarrak. Segi? Ondo irakurri? Bakarregi. Bakarrena. Adarra da. Barioa ba, adarra izpiluan alderantziz, arrada. Bakarra da. Bakarra da. Bai, behar genuen da hori. Bakarra da. Animo, bigarrena bai. Bigarrena denpera. Oraindik ez da etxera. Iritsi. Ez? Ibili. Ez? Nor da? Li. Bale? Li. Nolakoa? Itxu. Bale? Egin eragiketa? Litzu. Listo. Egin eragiketa? Eragik. Listu. Listo. No sé. Itxu dagoena li, ese hori zeta gaitxik ordezkatu itzuli. Ez da, itzuli, oraindik. Punturik ez? Hau. Iartetan ora beldurtuta? Bai? Ez. Aurre egiteko prest, eroglifikoi. Osando, lehenengoa zuek, denpora. Zapore arraroa du. Bai? Urrak. Urra bada erantzunen zati. Zer gehiago? Urra. Zer behar dugu? Urra lepoak. Ez. Urra. Zer behar dugu? Lepoa ez? Begia, Urra buruak. Bai. Eta raiainkoa, baina zer behar dugu burua bakarretako argituta eta adierazita urra buruak. Zapore arraroa urra buruak. Urra burua. Dora da, urra burua. Bai. Zain, zaite. Bai. Babe handa. Bai. Iart, nora, bigarna, denpora. Berriz, hautsi zaigu. Antena. Oso ondo. Aletran, zer ikusten dugu trena, trena, erreken dute, tena, antena. Antena kondo aktibatuta, bikote. Lehen bizikoan, 1 puntu. Eta hau ospatzeko, zazpikitxo bat. Ondo? Andoainik iritsi da. Miren Juan Beltz, Andoainarrak bidali digu. Eskerrik asko. Han ari da Miren, bere alabarekin, alaba batxilergoa ikasten hasteko baita.
batxilergo mota aukeratzen, nondik jo, ezta? Eta sartu dira Usandizaga Institutuaren webgunean, eta antxe, hainbat aukeren artean, honakoa. Publizitatea eta hondakin arriskutsuak. Zauteo, begia da, iragarki toksiko batzuk eta zartzen direla tarteka, ez da? Baina gaztelerazkoan berriz, publicidad y relaciones públicas. Alegia, hondakin arriskutsuena, ez dakit nondik atera duten. Hondakin arriskutsuak. Lasai, miren eta alabari noski, ikasi, eta etorri Miruzera. Eta nuklearrik, ez? Ere bai, eta Miruzako eskuaren adarra. Aurrera! Bueno, ona! Ona! Azeran kosta, baina azkenean... Onda zuek! Komoinarekin ere gauza gertatzen ez da? Tamalez. Az gaitezen ba. Ezin gelditu. Nola du izena Stranger Things telesaileko argaziko pertsonaiak? Dustin? Dustin. Aita garria. Epa, zeta bakarra eta ze bokal. Bueno, entzun? Nor da? A ver... Anastasia. Bai, hori zen. Anastasi. Hore, Anastasi. Bokala? Lau animalia hauetatik berriz, zein ez da martxupiala? Koala, kangurua, mapatxea, wombata. Mapatxea. Oso ondo. Biologia. I bokala? Oso ondo ari gara, ez dakit. Saiak erarik egin nahi duzuenez. Laugarren erronda. Eta adimentsuren bertxio berri bat. Noren bertxioa egin du? Idoia Sormendi. Anari. Oso ondo. Oso ona. Batean... Bogala? Eta? Askatu ezakegu? Bueno, eski. Zenbat eta gehiago jan, orduan eta setuago. Ai, mierda. Beñat eta Nerea haze oparia, Zundo. Zenbat puntu lortuko dituzu saskibaloian? Jaurtik eta librea sartuz gero, eta Nereak dio, lasai badakit. Ez ezakit, Bat, 2, 3, 4. 2, 3 triple. Eta triple zala. Bat. Bai. Lastima. Kirolekin. Bokala? Eta orain? Zenbat eta gehiago jan, orduan eta gozetuago. Hori bai. Ondo! Komodina itxasak eta Imarrek, komodin gozez, oraindik? Ba, bigarren eskua, zeuanetek abiatuta, honela dino. Hor utziko duzu euroa? Lehenengo errondan, jakin nahi duguna da. Zein zapatila markaren logoa da argazkikoa? Asics. Mizuno. Oski. Bai, Zan ditu mazu laraina kolorekoak. Guetan guretzat izaten zen oso... Bai, benekien. Bokala? Hau txikiarekin. Itxaso Aimar, aurrera egiteko entzun. Wow! Banorri izan da, Natalie Imbruglia, Nelly Furtado, Martika, Susan Vega. Nelly Furtado. Errotea. Natalie Imbruglia. Oso ondo. Yes. Ona, Okala?
Eta aurrera egingo dugu itxaso Aimar. Hauetako nor bilakatu digu adimentxuk bigarren mundu gerrako aviadore. Maider Segurola, Eider Rodríguez, Begoña del Teso, Elena Irureta. Elena Irureta. Errotea? Begoña del Teso. Yes. Ondo. Bera, egazkin eta baina, motoan, zan duke, motozalea, ez da? Bai. Ogala? I. Eta, itxaso Aimar, aurrera. Entzun. Ba, nortzuk izan dira, edo nola da izan entzun duguna bezlariak? Piperran salsa, tekilan salsa, gaztian salsa, goxuan salsa. Goxuan salsa. Gertuko dituguta. Bai. Ogala? O. Eta saiak ere edo azken erronda? Zegoena da? Azken erronda. Guazen. Nola da izan argazkiko dantzak? Pole dance, high dance, sailing dance, swimming dance. Pole dance. Osondo. Eta azken bokala? U. Hortxe ba? Atzazak. Hor, utziko duzu euroa? Atzazalmotzekin ezin txampona jaso lurretik. Ondo! Bigarren komodin haukazuen. Bai. Biarretan ora. Okerra usuziek. Bai. Luze-luziek. Ba, baina hartzerakoan ez dakit tamainako berdira. Komodin hartzeko ere bai, Bai. Animan eskak? Hirugarrena. Poza ematen du, entzuteak. Bila ba? Hauetako nor bilakatu digu adimentxuk, Charlieren aingeru. Irukoitz, Aritz Gallastegi, Ibon Gazainazpi, Jonander Albizu, Javi Rivero. Ibon Gaztainazpi. Eta, aginduak betezen ez zituena. I, Charlie, pakean ziak. Hoi, ze egingo ya nigo, Charlie. Pakea, gai, hoi. Bokala. Da, top. Ibon, bai. Top. Soia. Ondo, bokala? A. Aurrera entzun. Guns N' Roses taldea, nola du izena bezariak? Axel / Bon Dave. Dave. Axel Rose. Zenbat jende horreinik ere, inauteritan, mozorra gehiago izaten da Slashena. Bai, Axel be, bai. Baita, nik uste dut jende horrela kapela, rizoak, eta urte batzu da dira, baina... Bokala? Segi ba? Iart nora, hauetako ze disiplinarekin du harremana Juan Antonio Urbeltzek. Pilota, mendia, folklorea, futbola. Folklorea. Bai horixe. Eta bokala? I. Urbeltzek sekulako lana egin du, Berreskuratu, Bai, berreskurapen, sortu, irakurritakotik eta bar. Aurrera, ezta? Bai. Entzun ba? Sodomiten 21 garren mendeko Espainiar mistika berrian moda badago Bizkaitarrak berriko saiatuko dira Eskubillota ikasten fotoietan Ze lurraldetan sortu zen 2008an Bizardunak taldea? Gipuzkoan, Lapurdin, Araban edo Nafarroan? Gipuzkoan. Ez gara egon, Ai, ez dakit. Nafarroan? Bai. Bai, eskerrak. Bokala? Oza ematen du, entzuteak. Saiatu? Ai, eske bigarren ez dakigu ez. Azken erronda, Nola du izena, argaziko sugaldariak. Nora ez? Josebe, Ana, Eba, Monika? Eba. Eba argina, no?
Bokala? U. Begira. Poza ematen duen zuteak. Txoriak udaberrian goiz-goizetik kantuan. Kantuan. Bai, ondo! Komo dina! Eta markagailuak adidanok 250 puntu eskuratuta bainatetan ere komodinik, ez? Itxaso Aimar berdio eta marbi komodin 220 eta komodina iarteketan horaz. Zein da zuzena? Ez utxik egin, ez lapraztik egin, talde bat agurtu beharko dugu eta. Proba hau eta gero. Hasiko gara, lanien bainatetan erea, lehenengo errondan, ozeano barean dauden uharteak dira. Galapago uharteak, Hawaii uharteak, Kaiman uharteak, Pitcairn uharteak, Pasco uhartea, Santa Elena uhartea, Faroe uharteak, Marshall uharteak, Cook uharteak, Salomon uharteak, Wallis eta Futuna uharteak. Hawaii. Iparraldean dagoen, artxipelagoa, bai. Itxaso Aimar? Salomon uharteak. Melanesian kokatu da, ondo? Iart, nora? Pasko uhartea. Txileren jabetzapean, ondo? Galapago uharteak. Ikai. Kaiman uharteak. Atlantikoan daude ba? Iart, nora? Faroe uharteak. Atlantikoan, hauek ere. Vale. Marshall uharteak. 50 puntu daude. Planto egiteko aukera, edo bat da ez dana zuzena, beste danak bai. Saiatzen gara igual. Bai. Bueno, ez planto. Planto. Ba... 50 puntu zuena dira. Santa Elena zegoen lekuzkanpo. Bueno, seguru dira ganta. Erronda, Itxaso, Aimar, adoresistegiaren arabera, zikin hitzaren sinonimoak dira. Zikinaren sinonimoak behar ditugu. Zabor, loi, likitz, zatar, satxu, aratz, xau, puru, espuru, lizun, saskil. Zatar. Sabor. Bainat, Nerea? Lizun. Itxaso, Aimar? Satxo. Iart, Nora? Loi. Espuru. Itxaso eta Aimar? Komodina. Eta nahiko horrez geratu da, Iart, Nora, komoina daukazu azken erantzuna? Komodina. Komoina erabilita? Eta errematatu. Saskile. Oso ondo. Iartuta Nora eta puntu. Guramumak asko. Saskile? Ez izan saskile, eh? Mira. Ondo, Iart, Nora, 3. errondan. Arrautzak, adi, jartzen dituzten animaliak dira. Gelba, tximeleta, sugegorria, armiarma, izurdea, izokina, atea, txitxarra, saguzarra, orka igela. Atea. Igela. Bai. Zapaburutxuek. Hori da. Itxaso Aimar? Armiarma. Iart, Nora? Gelba. Marrazaren antzeko animalia. Bainat, Nerea? Tximeleta. Tximeleta. Itxaso Aimar? Izokina. Nahiko igeri eginda. Iart, Nora? Izurdea. Guaztuna da? Bainat eta Nerea? Sugegorria. Azken erantzun zuzena? Komodina. Errematatzeko aukera? Zondo bikote, 150 puntu. Eta markagailuak onela geratu zaizkigu 500! Bainat eta Nereak 220 Itxaso eta Aimarrek, Iart, Nora 550. Itxaso eta Aimar. Geixiago behar genuen. Bai.
Komoinak eta lortu ditugu. Bueno. Puntu batzuk lortu ere bai, ez da nahiko izan, alere. Bisaio. Bai, ondo. Bisaio polit, oso jatorra aritu zarete. Ze sentsazio zuek hor, bezaldean? Ondo, gustora. Bai, uste gene baino bekila, verdad? Bai, merezi izan du esperientziak eta? Bai, edera. Ze ondi, jakin, oso jatorra aritu zaretela. Eta horrean zen ere, Nafarro aldean, edo edozein herriko plazetan, jaietan, bat egingo dugula. Eskerrik asko! Aurrera sokatiran, Beñatetan Nerea, sendo, arrokeririk gabe. Komodina beti. Baita ere. Iar, nora? Lan izailenak egin da, ezta? Bai. Iritsi leku hartu. Hori da. Aurkezlain leku ez dugu hartu oraindik, Iar, pizkanaka. Bai. Hori 10. programan Bai, edo. distantzia luzeko lasterketa baita. Sogatira izan daiteke luzea, laburra, bizkortasunaren arabera. Zuen alde, erantzutelenak, veteranoak. Izango direla, hartu lekua bitaldeek, eta guazen, sogatirara. Denbora, Bizkaiko ze eskualdetan dago Morga udalerria? Txoriarrin. Busturialdean dago. Baionan goizeko 6ak badira, ze ordu izango da Dublinen? Goizeko 5. Boi. Zein da Ana Arzuaga musikariaren izen artistikoa? Anari. Berde Prato. Zenbat soka ditu biolontxeloak? 6. 4 ditu. Ze euskal lurraldetan jaio zen Ibon Martin idazlea? Araban. Gipuzkoan? Ze egun eta hilabetetan hasten da uda ipar hemisferioan? Ekainan. 20. 21. Ze herrialdetako hiriburua da Kuala Lumpur? Paso. Malasiakoa. Ze kirol disiplinatan aritzen da Iar Tarakistain sopelarra? Pilotan. Zesta puntan aritzen da, nola ditzen zaio lesio baten ondorioz hitz egiteko gaitasuna galtzeari? Paso. Afasia. Zein dira Kanadako bi hizkuntza ofizialak? Iartetan ora, orain arteko lanak egin da, pues indarbarik iritsi zaret, Sokatirora. Lanak gogorrak izan dielako, bueno, zen moduz, sailkatu gara. Bai. Urrengo bilduzen beste aukera bat izango duzu. Irribarrea galdua, Finaltxu edo egiten dugun. Gaur ez da posible izango, baina hau pastuek eta horrean Hau da, hau. Bide zuzen hartu, eta bide horretan aurrera eta aurrera eta aurrera. Beste final bat, Beñatetan Nerea. Bai. Irabazi ditugu, milaka eta milaka euro, urrezko galderak, maikakoak. Pitxuen pastelak egunero. Bai, eta. Bai. Ospatzen aldiro. Bai, noski. Ez ditugu bateratu, maikakoa eta urrezko galdera. Gaur? Gaurkoan bai, eta? Bueno, ala, suertatuko balitz, saritan, eta beraz, jokoan, 16.000 eta 50 euro! Ondo! Oso ondo. Zuek beraz, bidaia jaka eta ingurutara, za? Ondo pasa, bilaunako gazteak, eskerrik asko tortzagatik. Zubi musik gaztelago, lagunak. Oso ondo. Etxeko deialdi egin gurekin bat egiteko, badordue makillaji kentzien eta egoteko. Makillaji kentzen dut, bai, eta ja, telebista ikusi. Vale. Zikindu barik, pinot. Ja. Sofa eta zikindu barik ezer. Hori gero parranda ostean eta bat ez da. Joan itzen etxera eta desmakillatu gero izarak. Gainera kendu behar da. Tximurrak eta hor Bai, kontuz. azalak eskertzen du hori. Beñatetan ere, makillatzen zarete? Ni oso gutxi. Eta desmakillatu gutxio. Ja, bueno, Iparra eta gero goera, dena beltza. Biera munian. Kentzion da. Ona, nagikeria ematen du, baina gero eskertzen du azalape, bai. Ondo. Makillajea, noiztik erabiltzen den. Dan hori datorki burura Nefertiti bere kolarekin edo Tutankamon. Ondo. Milaka urte makillatzen gizakia bere burua edertzen. Arrasta bat. 1950 adibidez, Marilyn Monroek Espainiatako gorria jarri zuen modan. Opentsa. Ze marka izango zen? Beñatetan Nerea. Bueno, sorte hon. Etxeko ekadi. Gaur jakin nahi duguna da. 1950, 20 mendeko erdialde hori. 50 baino lehenago sortu ziren kosmetika marka edo enpresak dira. Vale. Denpora. Nix. Ez. Bai. Lancome. Izan daiteke. Bai. Clinique. Ez dakizu da. Bai, kremoketa.
Rimmel ez, berria. Ez, berria da. Nars. Berria. Berria, ez dut ezautzen. Fenty Beauty. Suena moderno. Max Factor. Berria esango nuke. Oso. Guerlain. Bai ez, frantzesa bala. Laneige. Frantzesa, bai, zarra. Shiseido. Shiseido Berria, bai. House Labs. Ba, zarra. Egia ez egingo dugu. Klinik eguan duen bai, Vale. Ideiarik ez, Botakait. Vale, bakarrik aldatetik bestera. Vale. Vale, orduan, klinik, bai. Bai. Max Factor, Shiseido. Shiseido igual asiatikan edo, oza, famatu da horregun, baina. Ba, ja, baina... Hau ez, Rimmel... Rimmel igual bai? Bai, igual bai, Ojo, cuidado, izte generikoa irabazia da. Venga, ba, ta, igual lan komez... Bueno, bai estatze deu? Bai, bosta niko gaizki, Bai. Bai, hauetako bat kentzen dugu Shiseido. Bai, ta Rimmel igual kenduko nuke nik, bai. Baina, Rimmelek irabazi du, oza... Baina orduan... Ja Rimmela ditu baina klinik esan bazu... Ah, egia da. Venga, kentzen Venga, dugu fuera Rimmel. Rimmel. Eta beste bat jartzen dugu, Fenty Beauty. Fenty Beauty, Vega New York... Ez. Ez, Bueno, igual bai, ez dut. Vale. Vale, fijo. Fuera... Fenty fuera... Eta Rimmel bai. Rimmel bai. Orduan klinik fuera. Eta orduan Max Factor agian bai. Laneige igual ez. Ez dakigula. Ez, eski frantxeza. Eta bat falta zegu. Bai, ez zegu. Bat, bai. Nila kontu galduen Nars. Nars ez dugu. Ja. Ja ez ditugu. Venga, ba hola utziko dugu. Egia esan ideiak ez. Bueno. Holaxe. A la pizpina. Urrezko galdera. Beñat Nerea. Hauetako bi, abeslariek sorturikoak dira, denbora. Adez, Max Factor? Edo New York X? Bai, ez da daiteke, adibidez. Bai, mate jo? Bi horiek, venga, ba. Venga, vale. Hala. O Fenty Beauty, bueno, vale. Ja, bai, xatak egu. Ideiarik ez. Ideiak ez. Ze moduz? Ba, gaizki. Galduta. Bai. Galduta oso. Nix. Ez ezko ere muan. 89an sortu baitzen. Eta izena, Greziako gauaren jainkosak ematen dira. Ondo dau, merkatxuek, ondo. Klinik, ez ezko ere muan. 78an sortu hau, New Yorken. Ez ezko ere muan Fenty Beauty. Fenty Beauty. 2017an sortu zen, oso popularra izan zen azaltonu desberdin asko eskaintzea batik. Ba, klasiko bat Guerlain, bai ezko ere muan. 1828an sortu zen The House of Guerlain izenarekin. Haseran lurrinden da zen. Bai, koloniak eta hauze bai, perfumeak. Ordaindu hau, Rimmel. Bai? 1834an sortu zen Londresen. Rimmel London. Oso ondo dau Rimmel, Bai? Niri tarteka mateiat, miluzerako. Rimmela. Hartzen duelako Rimmeletik izena Rimmela, bai, Rimmel markia. Arrasto hauzteko ja denbora utzi duela. Bueno, zentu askotan. Bai, ezko noman Max Factor, bai? Hau zen, makilatzaileen makilajea edo, ez? Bai. Hala esaten zuten, bai. 1909an sortua. Oso nada, Bai, ezkoan hasieratik Lancôme. Lancôme. Hau igarrietan eta, Bai, hau garezti be bai, Ona, Bai? Lancôme. Frantzian sortua, irarki zurrumurrutxu. Perfumiek eta be bai. 1935an. Ez ezko noman Laneige, zuzena da? Ego Koreako marka, 1984an sortua. Oso modan da borain, Ego Koreako makillajia? Makillajia. Arek azala ona, arek ez dute balio guri. Shiseido. Bai ezkotik ez ezkoreak arri dugu, bai? Hortxe
Hortxe hiru akatsak, Shiseido, Tokion, 1872an sortua, Nars, 94koa, New Yorken sortua, eta House Labs berria, 2019an sortu zen, famatua da, veganoa eta cruelty free izateagatik. Eta igu panel txarra geratu azkenien. Lareun euro, oso ondo, bainatetan erea. Eta horrezko galderan, 1000 euro joko kasunetan. Sakurako bidean ezkabreko katuta. Hauetako bi abeslariek sortutakoak dira, Lady Gagaren da bat eta Rihannaren abestie. Ezkor, bikote? Bat Fenty Beauty izango da, esan ez zutenagatik. Bai, veganoetan. Eta House Labs igual. Mass Factor aukeren artean, bai? Fenty Beauty eta... Lady Gaga eta Rihanna. Baina 6.000 lana gaindiko dugu, 6.100 euro irabazita, baina eran erea. 6 duen diruzari hori makideatzen. Beraz, aion gehiago.